ospatu ahal izateko. Erroki jauna. Kristo erroki. Haintza zeruetan jangoikoari, eta bakeran gurean haren gogoko ezakiei. Baina hori eta ere zaitugulako, gorazu, beregatuazu, gorespen zuri, hauspen zabor eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko arregen, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bidoz, aitaren seme. Zorpetzen zezu munduko pekatua, erroki jauna. Zorpetzen zezu munduko pekatua, entzun gure egiamea. Aitaren eskuinatea jarri izan duzu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren aretan. Amen. Egin dezagun odoitz. Jauna, zure errokiaren eguna ospatzen ari garen honetan, Santaen grazia zure martiriaren bidez setotu gaitzazu zure fedean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Batasunean bizi ziren, eta zeukaten guztia guztientzat zuten. Ondasunak eta gauzak saldu egiten zituzten, eta haiekin hartutakoa denen artean zabaltzen zuten, bakoitzaren beharrari zegokionez. Guztiak bihotz batez igotzen ziren egunero jauretxera. Beren etxeetan egiten zuten ogiaren zatitzea eta pozik eta bihotz, xaloz, jaten zuten elkarrekin. Jangoikoa goretxiz. Herriak begionez ikusten zituen, eta egunero jaunak haien artera biltzen zituen salbatzen ari zirenak. Jaunak esana. Kanta. Jesu Kristoren hinen artetiko piztueraren bidez. Usterik, loirik eta zimenik gabearen ondasunerako, eta hau zuentzat zeruetan jasota dago. Jainkoaren itarrak igaun erazten dizue sinismenean azken aldian agertzekoa den salbapenerako. Poztu zaitezte hortan, oraingoan zer
estu asunetan arkitzen bazerate ere. Horrela, agertu da zuen sinismena, sutan garbitzen den urre baliosua baino askoz ikainagoa. Eta Jesu Kristo agertzen denean, iritsiko du saria, haitza eta koralpena. Jesu Kristo ikusi ez duzuelarik ere, maite duzue, ikusi gabe erarengan sinisten duzue, eta esan ez zinarako poz handiz alaitzen zerate. Eta horrela, zuen sinismenaren helburua iristen duzue, zeuro salvamena. Jaunak esana. Aleluia. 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 Jaunak zuekin. Jesu Kristoren evangelioa santuaren liburutik. Astearen lehenengo eguneko iluna barrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak ateak itxita, judutaren beldurrez. Sartu zen Jesus eta haien erdian zutik honela esan zien. Bakea zuekin, hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zuekin, aitak ni bidali nagoen bezala, nik ere bidaltzen zaituzte zuek. Eta hori esanez, aizeman zuen haien gainera, eta esan zien. Har ezazu Espiritu Santua, zuek bekatuak barkatzen dizkiezuenei, barkatuak gelditzen zaizkien. Eta lotzen dizkiezuenei, lotuak gelditzen zaizkien. Tomas ordea, 12 bat, bizkia zeritzana, ez zegoen besteekin batean Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten, jauna ikusi dugu, Tomasek ordea, haren eskuetan hiltze zuloak ikusten ez baditut, nire behatza haren hiltze zuloetan sartzen ez badut, eta nire eskua haren saietxean ez dut sinistuko. Handik 8 egunera, berriz ere, barruan zeuden ikasleak eta Tomas haiekin. Sartu zen Jesus, ateak itxirik zeudelaz, eta haien erdian zutik honela esan zien. Bakea zuekin, gero Tomasi ekatzu behatzori, ona hemen nire eskuak, ekatzu esku hori, eta sarrezazu nire saietxean, eta ez izan sinis gogor siniste du baizik. Tomasek erantzun zion, ere jauna eta ere jangoikoa. Eta Jesusek ikusi nauzulako sinistua duzu, zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Beste ezaugarri asko ere egin zituen Jesusek bere ikasleen aurrean. Baina ez daude idatzirik liburu honetan. Idatzirik daudenak, hontarako daude idatzirik. Jesus Mesias dela sinis dezazuen, jangoikoaren semea, eta hori sinisturik, haren izenean bizia izan dezazuen. Jaunak esana. Paskoaldiko bigarren igandean ari gara ospatzen Santa Engrazia. Gaurkoan, Elizak Pasko 8 urrenari amaiera ematen dio. Hauda 8 egunez, Elizak ospatu du Jesusen piztuera egun berrera baliz bezala. Beste aldetik ere, gaurko igandez, jainkoaren errukia eutitzen dugu bereziki gogoan. Eta oso bereziki Juan Pablo bigarrenak, festa jarri zuen eta gero egun hontan zen. Eta eguna zehazki zen zen, baina betide liturgikoki jainko errukiaren igande honetan hiltzen, batetik igandera. Eta horregatik ospatzen da jainko errukiaren eguna.
itsua dela, baina mundu honetan gauden bitartean ez gera aiatuko ulertzera zenbatera inokoa da. Guk uste duguna baino handiagoa baita jaunaren errukia. Horregatik nahi du Jainkoak, berak halako bide batera uste digu, baina nahi du jakin ezagula halako maitasun handia duelako. Eta ume batek bere aitarekana, bere amarekana sentitu behar duen konfiantza eta maitasun hori nahi duela guk senti dezagula berarekiko. Eta baita ere, gaurko igande honetan agertu zaigu Evangelioan Tomas pentsatu da dugu, apostolu bakoitzak bere fede prozesu pertsonala edukizuela, guk denok edukitzen dugu bezala. Hau da, fedea ospatzen dugu elkartean, komunidadean, elkartzen gera elkarrekin ospatzeko fedea, baina gero bakoitzak bere prozesu pertsonala dauke, bere zaintasunak edo goraberak eta bere pozaldiak, bere gauza guztiak bakoitzak ditugu gureak. Eta apostoluak ere halakoxeak ziren. Denek ez zuten momentu berean sinistu, denek ez zuten fede prozesu bera bizitu. San Juanek, lehikoetan den esaten zigun, berak sinistu zuela, hilobian sartu zen momentuan, hilobia gutxi ikusi eta oialak, Jesus estatzeko erabili zituzten oialak tolestatuta ikustean. Tomasek ordea, askozaz ere beranduago sinistu zuen. Aurrena, pentsatu behar dugu, beste Jesus ikusi eta berari esan da ere, Jesus ikusi dugu, Jesus bizi da, baina hala ere Tomasek ez zuen sinistu. Eta esan zuen nik, bere hiltzezuruak ikusi arte, eta nire behatzakan sartu arte, ez dut sinistuko. Gero Jesus ikusi zuen eta sinistu egin zuen. Eta Jesusek, esan genezake, eta horrek ere Jainkoaren errukia gogora ekartzen digu, erabat barkatzen du. Eta gero Tomasi eman zion halako gaitasun berezia esan genezake fedea transmititzeko. Berak zaitasun handia duzue sinisteko, baina gero esan genezake errestasun handiak fedea transmititzeko. Indiako hegoaldean aritu zen, batez ere gaur egun Kerala eta Tamil Nadu estaduetan, eta gero batik Sri Lankara joan zen, han martiri zuten. Eta berak sortutako kristau komunidadeak iraun dute 2000 urte hauetan. Egun daño segitu dute komunidade horiek bere fedea mantentzen, bere fedea ospatzen, eta gaur egun badaude Tomasek fundatutako komunidadeak Indiako hegoaldean eta Sri Lankan. Eta azkenik, hementxe, eta honekin bukatuko dut, gurean Santa Engrazia ospatzen dugu, hotekoan bat bukatu da, Pazuatiko bigarren igandean Santa Engrazia, eta batez ere Santa Engraziak ere gogorazten digu fedeak ze balio handia dauken. Berak, martiritzaketik konsideratzen dela Jakoikoaren doai bat bezala, baina bere odora isuri zuen fede hori nola baitere egiaztatuz. Apostoluen kasua bezala, haien fedea egiaztatu zuten, bere odora isuriz. Santa Engraziari ere gauza bera gertatu zitzaion. Leko Huitziarrek Santa Engraziari ermiki hau eraikin nahi izan zioten eta mantentzen da, eta gauza edara da erromeri honi eustea, lekoen usatioak, lekoen tradizioak mantentzea eta ondoreko belaunaldiei pasatzea. Eskatzen diogu Santa Engraziari gure herriaren alde egin bezala, hemen gauden guztion alde egin bezala, mantendu daitezen Jesu Kristoren maitasunean, Jainkoaren erruki hori senti dezagula eta mantendu daitezela beti bere fedean. Alleluia.
jauna, aita guztiz, santu jangoiko guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beraren bidez, egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez, gizon egina eta Virginiatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu biztuera. Horregatik, aingelu eta santu guztiekin guk ere zure oste eta aintza goreske ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeru ekin, zeruko kanta elena, santua, santu, santua zera, angoiko gure jaunorena, zeru da lurrak goresten dute, goresten zure armena, osana zuri zeru horietan, osana da gorarena, bereikatua orain da beti, gure lana adorena. Osana zuri zeru horietan, osana da gorarena, bereikatua orain da beti, gure lana adorena. Santu zera jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egiz Kristu bada hogeita hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok botatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalotuak berdin kalizaturik, jarri zen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta eran guztiok botatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta eskorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nire horregarik. Hau da sinizmenaren misterioa, Gloriako aurrekatzea, zure herriotza, horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen zugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin deitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure itar santuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Aritzazu zure norbegiaren argitan, bereziki gogoan hartuko ditugu, Jose, Paulina, Miguel, Josepa, Miguel, Juana, Martina, Loncho, beste familia bateko intentzioak ere,
bitartez honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Xanpazagiak aditu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan genizune izena, etor genizure errenua, egin genizure naia, zeruak bezala lurrean ere, emai guzu gaur, egun honetako ondia, barkatu gure zogak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu honezkero, eta ez duten taldira eraman, baina erabaitzazu gaizeri. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gautela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea.
behintzat babixuak ere emango ditut. Bihar, Luziano Olanen aldeko dieta egizkizuna atxaldeko bostetan izango da, lehitzen, eta gaur 8, datorren igandean, baita ere, 11 bezetan Rosario Aramburu gogoan izango dugu lehenengo urte hurrenean, bere hildotzale, lehenengo urte hurrenean. Orain bere ikazio emango dut eta ohitura dugun bezala, atean, esperatu pixkoat ateatzeko, horretak magilloak poltsagarriko du eta emango dugu Santa Graziaren adikia beneratzera. Hor atean, gantxoak eta kantatzen diren bitartean. Jaunak zuekin, Medika zaitzatela jainko guziadonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zomazte, jaunaren batean. Grazia Virginia gloriosa, Marti Santa Magdalena,
dute.